Kaixo, egunon. Bueno, bideogida honetan ikusiko duguna da pixka da Moodleko ikastaro baten, bai? Moodleko ikastaro hortan bai modulo baten edukik izan edo bai erronka baten edukik izan, ze komunikazio erraminta erabili ikaslekin, bai? Orduan, erakutsiko eskizuet, nire ustetan oinarrizko nadien erramintak. Orduan, hortarako joango gea ikastaro bat aukeratukoet, bai? Eta hemen agertuko zaizkiu, bai, ikastaro sarrera honetan ikusteitezue hainbat komunikazio erraminta ikaslekin erabiltzeko. Bueno, hemen alde batetiken txata, bideokonferentzia, foroa eta posta, hauek die nik gehitu ditudanak, bai? Baina, defektuz, beak ekarrikoit foro bat, berrien foroa izenekoa, bai? Orduan, zertan datza berrien foro izeneko foro hau, oze laniteko zertarako balioko digun? Bueno, foro honetan, guk irakasleok, imaginatu erronka bat baldin bada, irakastaldek, berdin da ze irakaslek idaztea, mezuk iragarriko dizkieu ikaslei. Adibidez, o azterketa datak, edo ordutegik, edo tutoretza saiok noiz izango jen, bai? Ikasturteko lanari buruzko informazio garrantzitsua, eguneroko edo asteko planifikazioa, bai? Sartze bali naiz berrien foroa, ikusiko ditegu adibide batzuk, bale? Hau, defektuz, ikastaro guztik, Moodleko ikastaro guztik berak dakarkie. Aplikatze bali mat, adibidez, hemen dauken nik jarrita, aste honetako planifikazioa, bai? Klikatzen bat bertan, dari bat, eta jarriko nuke, astelenean, ordu honetatik ordu honetara, hau, aste artean, hau. Eta egun bakoitzeko, bai, guk editatuko genuke, editatzea oso horrexea da, bale? Baina ikusiko du pixkat, guain adibide batzuk hasieran, eta gero nola editatu. Adibidez, baita jartzeaket, bideokonferentzia saio bat ostegun honetan, bai, ikaslentzako esatea, eta ostegun honetan bideokonferentzia saioa egingo dugu 11:00. Sartzaitez ondoko bideokonferentzia gelan, hemen esteka jar dezaket, eta azkenik, arazo teknikoak askotan izaten direnez, interesgarria litzateke konexioarekin 20 minutu lehenago hastea. Horrela, prest egoteko 11:00. Bai? Orduan, ikuste zuen bezala, berrien foroa izeneko hontan, badaude hainbat anuntzio, hainbat berri, guk ikaslei ematizkiunak. Bai, ikaslek hemen ez du parte hartzen foroitan. Baizik eta guk irakasleok berri, ikastarontako, edo moduluntako, edo horkontako berri emango dizkio. Adibidez nahiko banu gai bat, berri bat gehitu, emango nuke, gaia gehitu, bai? Eta jarriko nuke adibidez, txat saioa ostiralean, adibidez. Ostiral honetan, 10:00, txat saioa burutuko dugu, erronkaren, adibidez, 4. urratsari buruz aritzeko. Bai, ikuste zuen eskola maniotela, ez dut emango bain, ez dut kenduko. Orduan, jarriko nuke, eta ikaslek ikusteuna da, txat saio bat izango ala ostiralen. Eta horrela jo naiteke, nik bai gehitzen, edo kendu nahiko banuke zerbait, adibidez, aste honetako planifikazio balima da 23-tiken, martxoan 23-tiken, 27ko planifikazioa, hemengo planifikazioa, eta astea pasatze balima da, nik posibleet planifikazio ontara pasa, eta nahiko banu ezabatzea. Edozin ekitaldi, edozin itzordu, edozin gauz, ezadoket. Orduan ikustezue garrantzitsue dela foro hau ondo. Txukun erabiltzea ikasle jakiteko aste hortan ze tokatzean. Orduan, nahiko banu posible da hau editatzea, berrien eman dut hemen botoia zehaiteko ikusi zuen, edizioa aktibatzeko, eta nahiko banu, nik hemen jartzauket editatu ezarpenetan, berrien foroa ez bali mazei gehiagik gustatzen izena, ez bali oso esanguratxue, jartze, eta anuntzion iragarki taula edo, itzorduak edo nahi izena jar dezaket hemen,
Eta hemengo testua baita ere nahi detena. Checkbox hau aktibatuta dauket, hemen azaltzean mezu hau baita ere ikastaron agertzeko. Kasu hontan importantena foro hontan izango litzeke harpidetza eta jarraipena izeneko menu desplegable hontan, harpidetza mota behartzea harpidetza ikasle guztiri. Bai, hauxe da derrigorrezkoa. Orduan, ikusten zuen bezala, badau foro mota bat, nun ikasleek edozein momentutan, ez dauk izan beharrik nik idaztetenen, hau da, ez da komunikazio mota sinkrono bat. Hau da, nik idaztet aste hasieran edo nahi ditenen, eta ikaslea jungoa gero ikusten nahi ala. Bai, dauzket gero hemen ikusten zuen bestela beste bi erraminta, komunikazio erraminta, alde batetik txata, eta beste alde batetik bideokonferentzina, bik alabik sinkrono die, hau da, aldi beren laniteko da, itzordu bat jarri behar da, bai, txateatzeko edo bai bideokonferentzi bat egiteko. Bai, adibidez, ni jar dezaket, berrin foron, jar dezaket, egunero txata, jakiteko egunerokoaren berri, 8 bederatzita. Bai, orduan, txat hortan sartuko lieke ikaslek, bai, sartu txatgelara sartzeko, eta txatgela normal bat da, bai, ikusten zuen bezala. Dauken ezaugarritako bada, txatgelak badaudela erregistratzea, bai, badauzketela erregistratzea, eta gero eozin momentutan, bai nik edo bai ikaslek badaukeala, adibidez inbalimade bostialen 8 behatzita txat bat, posible du ikasle horrek edo nik irakaslek txat hortan idatzitakok berriro bedatzea. Orduan, esan behar dena txat hoi zertako dan. Ezin dut esan, hostiala 8 behatzita txata, baina zertalako. Bai, erronkako zati hontan ez dakiz egiteko. Edo dudak argitzeko, dudak momentun argitzeko. Ze badaude beste erraminta batzuk, asinkronok dienak, duda hoi denak, kezka hoi denak argitzeko. Bai, orduan, txata izan behar zaio, zer dan, eta zertarako balio dun. Oso importantia da. Txata eta bideokonferentzien arteko desberdintasune da, txatak egizan baliabide tekniko o eskakizun tekniko gutxi ditula. Ez dala bideokonferentzi, bezala agian bideokonferentziek segun eta ze konektibidade mota dakoen zemateko abiadura arazo gehiago izango ditu. Bai, orduan, bik ala bik erraminta sinkrono die, bai, eta bideokonferentzina, aurrez aurre ikusteko aukera mateit, inkluso klase presentzial o magistral bat edo presentzial bat eman nahi bali matemateko de bai, edo gelako saio bat, non ezinbestekoa dan denok elkarrekin otea antolatzeko. Bai, orduan, bik ala bik erraminta sinkronok. Txata, hau da, Moodleko erraminta bada, urrungo bideogidan eakutsiko izuet nola forok sortu, nola txatak sortu, bai? Eta bideokonferentzia hau, alde zarretik, hemen, berrin foron adostutako momentu hortan eskatzaio ikaslei bideokonferentzia hortan sartzeko. Hemen jarri esteka bat beste gabe hitxira, bai? Hemen ikustezue, hitxiko bat, aplikazioa bideokonferentzikoa. Konforme, orduan, bideokonferentzina hor daukezue, ez da saioa bideokonferentziri buruz hitzeiteko ze utili dauzken hitxik, bai? Baina kontu izan zazue, bai txatan, erregistratu dezaketela, ikus dezaketela ze jende sartzean, bai bideokonferentzien die bai, eta notatako balio izan dezaken zabadala, evidentzi badala. Komunikazioa komunikazioa zeharkako gaitasun gisa lantze bali madeu, adibidez jar dezaket. Derrigorrezkoa da txatetan parte hartzea, derrigorrezkoa da bideokonferentzin parte hartzea. Ikus dezakeu baitare, aurreko bideo baten bialdu nizuen bezala, berriro bialduko izuet, berrien foro honetan, zein sartuan ikustea, ze ikasle sartuan ikustea. Orduan beraz, hemen ezinbestekoa da, honekin lanitea. Gero beste badakuna da, beste foro bat nun, hemen ikustezuen, nik gehituetena zehontara, ikastaro hontara, da foro bat, eta foro hontan, nik irakasleek, irakastaldek gaiak jartzen ditu, adibidez arronka bateko galderan bat edo zerbait, eta ikasleek erantzun ditu galdera horri, erantzun ingoleke galdera horri. Inkluso irakasle baten erantzun batei, nik erantzun bat eman dizaioket, inkluso ikasle batek erantzun dizaioke beste ikasle bati, eta bar, oso tresna interesgarri da, pixkat komunidadea sortzeko.
bai, komunea sortzeko, eta kontu izan zazue, dala erreminta asinkrono bat. Hau da, ez da aldi beren denok bat horren beharra. Baizik eta, bueno, nizik eta behin sartu beharra. Egi da, komenigarri dela guk irakasleok ohitura hartzea, egunero forontan, gutxinez, behin sartzea. Ikusteko eta pixkat monitorizatzeko eta dinamizatzeko foro horren erabilpena. Bai, foro ontako edukeke balio dezakea notarako. Eta azkenik badakeu beste mota bat, posta, gure zimbra, ez? Esteka bat jarrienik hemen, nun esateioten ikasleari, mezu bat nirekin, irakaslearekin harremanetan jarne bali mau, posta zerbitzuen erabiltzeko. Beraz, ikustitezue, lau erraminta txat eta bideokonferentzie, sinkronok, foro eta posta asinkronok, eta ikastaro bakoitzek defektuz sortuta dakarkin berrien foroa izeneko foroa. Nun irakasleok bakarrik posible deun bertan datak, azterketa datak edo planifikazioak jartzea.